Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Kaixo eta ongi etorriak Unat magazinera, aste honetako azken egun honetan, hortziralean, otsailaren 10. eguna dugu gaurkoan, eta asteak itzeko baitere bi elkarrizketa ekartzen ditugu lehenik eta behin, Patxi Urrutia gure tertulianoarekin, gure analista politikoarekin egonen gara aktualitateari errepaso bat egiten, eta bigarren elkarrizketan baitere hemen Iruñan geldituko gara, kontu politikoez solasean, kasu honetan Markel Jimenezekin arituko gara hizketatxo bat izaten, berak lan egiten du hemen etxe bizitzan eta elikaduran ibiltzen den kolektibo batean, aritu izeneko kolektibo batean, hemen Iruñan sortua duela hilabete batzuk, eta bera kontatuko dugu zein den haien irakurketa egoera soziopolitikoarena eta zein den haien jarduna guzi hori. Baina lehen askaitezen betiko dukiekin. Hasteko, efemerideak. 1763 urteko otsailaren 10 zen. Pariseko itunak 7 urteko gerrari amaiera eman zion eta Frantziak eta Espainiak Britainia Handiaren esku geratuko zioen koloniak galdu zituen. 1930an Miguel Primo de Riverak Espainiatik alde egin zuen. 1959an Mahama Gandhik gosegreba hasi zuen bere atxiloketaren aurka protesta egiteko. Eta 1986ko otsailaren 10ean IBM, etxeko Deep Blue superordenagailuak Garib Kasparoven aurkako xake partida irabazi zuen. Gaur hortziraleko lerroburu nagusiak. Nafarraren etaren enpresa sektoreren dinamismoa nabarmendu du Nafarroko gobernuak deskarbonizazioak eta Europako funtsek eskaintzen dituzten aukerak aprobetxatzeko. Labek gobernuari eskatu dio ez dezala medikuen esklusibotasuna kendu eta ikuskapen sakona egin dezala praktika txarrak desagerrerazteko. Osasun departamentuak arreta handiz jokatzea gomendatu du temperatura baxuen alertaren aurrean. Nafarroko 3 kooperante gazteki hilabete baino gehiago daramate Algerian eta San Salvadoren joan parte hartu eta kontai ezaguzu 2022 programari esker. Trinitariozko hiri igogailua zuri dago jada hiriko goiko aldea Sanduzelai eta Arrotxape auzoekin lotzen dituen parke berrian. Erdi Aroko arte eszenikoen aztarnak berreskuratzea proposatzen du ziklo batek Zibibox Iturrama eta Mendillorriko hitzaldi kontzertu eta erakusketen bidez. Iruñako Aldezarreko inauteriak otsailaren 17ko 20 ospatuko dira. Olaia Intziarte kontzertua eskainiko du igande hontan Arizkunenea kulturetxean. Ea zer dagoen agenda kulturalean. Eta hortziralean, ipuin kontalaria Bentura Ruizen eskutik Artikako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan. Baita ere, maitasuna baino handiagoa den sentimendu bakarra dago, antzezlana eskainiko dute Laban itzali telefonoak antzerki zikloan. Nerea Lizarralde oholtzara igoko da arratsaldeko 7etan erantzun horixe ematera. Adriana Almedoren eskutik txiki antzezlana Orkoiengo gizarte etxean arratsaldeko 7etan. Eta dantzaren bilakaera Baxe Nafarroan hitzaldia Antxon Luku eta Jojo Bidarten eskutik arratsaldeko 7:30 Hortzadaz elkartearen egoitzan. Larun batean Jolas Tzibar margoketa tailerra
atxaldeko 4:30 noaingo Lorenean edo Gizarte Zentroan. Zibibox Kondestablean aurrentzako tailerra, tukan mugikorra. Kartoiezko tukan bat eginen dute, mugitu ere egiten dena, 8:30 hasiko da. Malaspulgas antzerki konpainiaren eskutik, ilargiaren atzean, familiako kide guztientzako antzezlana. 6:30 Atarrabiako kulturretxean, Hiruherrik antolatua. Baitere, Pinotxo, Eldariñozko istorioa. Kanti Bagandi konpainia italiar holandarrak, Carlo Collodiren ipuin gordina eta komikoa berreskuratzen du, eta arriskuz beteriko gizarte batean agertzen den izaki ezberdin baten istorioa kontatzen. 6:30 Baluarten. Eta gutun magiko bat, magia saioa Sanduzelaiko Zibiboxean, arratsaldeko 6:30 Itzal magoaren eskutik. Eta igandean, Printzesa Ezkongaia aurrentzako filma eskainiko dute Sarrigurengo Oihanburu aretoan, atxaldeko 8:30. Igandeak Mantapean film zikloaren barnean Arantza Santestebanen film kutxuna ikusteko aukera izanen da. Le Marche des Femmes Aendai, 6:00 Laban. Aurkitu gabeko altxorra antzezlana Zirika Zirukusen eskutik, Burlatako kulturetxean, atxaldeko 6:00. Zikoinak aurrentzako filma eskainiko dute Artikako kulturetxean atxaldeko 6:00, eta Odei Magoaren eskutik Sentsazioak magia saioa, Mutiloako kulturretxean 6:00. Ikus ditzagun baitere Hortziraleko egunkarietako azalak. Diario de Notiziasen konstituzionalak Zapateroren abortuaren legea bermatzen du. Auzitegiak atzera bota du urte batzuk geroago PPek arauaren aurka jarritako helegitea. Gehiengo aurrerakoiak bere osotasunean babesten du EPeen legea. Feijóok pitzadurak itxi eta legea zuzena dela dio. Argazkian Trinitarioseko igogailua eta izenburuan Trinitarioetako igogailuak forma hartzen du. Maiatzean jarriko da martxan eta Iruñeko 11. hiri eremuan izango den igogailua da. Berri gehiagotan, medikuen grebak jarraipena 4,2 jeitxiarren grebak aurrera jarraitzen du. Fakultatiboek ez datoz bat hilaren 15 lan uztearekin, horiek kalifikatzen baitituzte antimedikoak direla. Baitere, legebiltzarreko taldeek beharrezkotzat jotzen dute osasun eredua aldatzea. Diario de Navarran, Zelenski, Europar Batasuneko liderrei. Ezin da imaginatu Europa libre bat Ukraina askerik gabe. Ukrainiako presidenteak armak eskatu ditu berriro Errusiari aurre egiteko. Zelenskiren Europako bira babes globalarekin baina akordiorik gabe amaituko da. Argazkian medikuz betetako gela bat. Izenburuan, medikuek lotura erakusten dute. Greban jarraitzen dute eta ezin dute erabaki zein paziente hartatuko dituzten agendatik kanpo. Berri gehiagotan, Larruko bidegurutzeak gas hornidura Europara eramango du. Irunen bi transformadorek su hartu ondoren, banaketa Nafarroko gasbidetik desbideratu zen zerbitzua bermatzeko Europari. Gara egunkarian, asilo eskaerak 60 aldiz handiagoak dira hamarkada batean. Iaz, 5.000 pertsonek egin zuten asilo eskaera Hego Euskal Herrian, 2021 batean baino 120 gehiagok. Izapidetzen diren guztien 100 baino gutxiagok lortu dute administrazioaren aldeko erantzuna. Argazkian, Miroren, margolan bat eta izenburuan, Joan Miro ikusgarriaren lanak Guggenheimen. Nafarroko etxeko langileek badute aholkularitza bulegoa, bertze berri batean, eta baitere Turkiako gertakariez. Lehenengo 5 egunak oso garrantzitsuak dira jendea bizirik ateratzeko, dio bombero batek. Berria egunkarian, argazki handi batean, Iñaki Subijana, EAEko auzitegi nagusiko presidentea. Izenburuan bere hitzak. Ez zait iruditzen sistema judizialak susmotxarrez ikusten duenik hizkuntza eskubideen auzia. Berze argazki batean, artea baitere, Miro Loriatxuaren Guggenheim. Berri gehiagotan, lurrikaragatik 4 egunera iritsi da laguntza Siriako iparraldera. Eta Espainiako konstituzionalak ontzat jo du 2010ko abortuaren legea. Eta akitzeko Euskal Herria Irratia. Jontxu Weidingen hitzak, lehenik eta behin. Nupek ez du erraztasun handirik ematen euskara ikasteko. Jontxu Weiding eta Aitor Aiesa Nupeko euskara taldeko kideak dira.
Alde batetik, unibertsitateak euskarazko eskaintza akademikoa handitu dezan, eta bertzetik ikasle euskaldunak euskara ikasteko anima ditezen lan egiten dute. Martxoaren 23an Euskal Herri mailan eginen den ikasle mobilizazio handia prestatzen ari dira. Carlos Delas hitzak baitere. Pasaikor sarraskiaren auzia ireki dute, baina ez dugu itxaropen handiegirik. Eta azkenik, Imanol Nuñezen hitzak. Garrantzitsuena da oinarrizko ikasgaiak euskaraz eskaintzea. Asteburuko eguraldia. Gaur zerua oskarbi egonen da. Horren ondorioz, lehen eta azken orduak oso hotzak izanen dira. Izotza botako du eta lainoa ere sortuko da. Ez dugu baztertzen zenbait lekutan, batez ere Araban, lainoak eguerdira arte irautea. Eguerdi inguruan giroa epelagoa izanen da eta maksimoak 10-14 gradu artean ibiliko dira. Hego-ekialdeko haizea ahula ibiliko da. Arratsaldean ekialdetik edo ipar-ekialdetik joko du kostaldean apur bat indartsuago. Eta bihar larun batean eguzkia izanen da jaun eta jabe berriro. Lehen eta azken orduetan hotz handia eginen du. Izotza botako du eta lainogune batzuk sor ditzake. Zerua egun osoan oskarbi agertuko da, haizeak hego-ekialdetik joko du, aurreko egunean baino indar gehiagorekin, eta Kantauri isurialdean temperatura maksimoak apur bat igoarazi ditzake. Eta horretan, egunaren erdialdeko orduetan giroa epel xamarra izanen da, ipar partean bereziki. Igandean eguraldiak ildo beretik jarraituko du, lehen eta azken orduetan izotza botako du eta baliteke zenbait txokotan lainoa sortzea. Eguerdi inguruan giro goxoagoa izanen da, zerua oskarbi egonen da, egun osoan eta haizeak hego-ekialdetik joko du, maksimoak 10-15 gradu artekoak izanen dira. Macronek errantzuen oparotasunaren aldia bukatu dela. Zakitala izanen den, baina bai badirudi behintzat, krisi ekonomiko, krisi ekosozial honetan oinarrizkoena ere bai, zalantzan edo ezegonkor geratzen ari dela, eta ez dakit kezka horrekin, baina bai behintzat arazo horri erantzunez edo, aritu elkarlaguntza sareak bi ardatz jorratzen ditu. Batetik, etxe bizitzaren kontua eta bertzetik elikadurarena. Janari bilketa, banaketa, halako kontuak hemen. Iruñean bertan sortu eta aritzen den taldea eta gaur ezagutzeko aukera izanen duguna, bertako kidea den Markel Jimenez jaunarekin. Arratsaldeon, Markel? Arratsaldeon, Gorka. Bueno, jauna deitu dizut, ezakit gehiagikeria izan den. Markel, galdetuko dizut, lehenik eta behin, aritutaz berataz, zer da modu labur batean, aritu? Modu labur batean definitu beharko banu, esango nuke aritu izenak esaten bezala, elkarlaguntza sare bat dela. Langile klaseak haien artean eguneroko problematikei aurre egiteko tresna bat. Zentratzen dena bereziki etxe bizitzan eta elikaduran. Komunitate bat sortzerako helburuarekin, azken finean. Jakitun garelako ezin dugula eguneroko arazoei bakarrik aurre egin. Eta horretarako beharrezkoa dela jende ezberdinaren arteko kolaborazioa eta elkar laguntza hori. Markel, aitzen izun Euskal Herri Irratian egindako elkarrizketan, nolabait kontzeptu zahar bat edo berreskuratu nahian zenbiltzatela elkarlaguntzaren kontu hori. Zer da elkarlaguntza? Zeren badakit ez dela hitz demagun neutro bat edo inozente bat, badola bere karga demagun politikoa ez, badola bere irakurketa atzetik. Horixe da. Gaur egun, gure kontekstu ekonomiko sozialean eta kapitalismoak eraginda, aintzinako balore horiek Euskal Herria Irratian azaldu ezara, galtzen hasi ziren. Igual baita ere, tradizionalki herri txikietan ematen zirenak. Auzolana, elkar laguntza, elkar babesa baita. Guk ulertzen ditugu egungo gizarteak ekartzen dizkigun problematikei aurre egiteko baliabide bezala. Hau da, gure artean bizitza konpartitu eta baita ere antolatzeko erraminta bezala. Balore horiek oinarrian egongo zirelarik.
azken finean, guk gaur egun nolabaiteko sinbiosi batean bizi baldin bagara ere, balore horiek galduta daude. Zuk zure supermerkatura zoaz, hartzen dituzu zure elikagaiak zuretzako eta etxera zoaz. Posizio ekonomiko on bat izan da, hori posible daukazu ez, alkiler on bat pagatzea, gastu guztiak kubrituak izatea, aisialdirako eskaintza hori edukitzea, baina norberak individualki, edo igual familiaren baitan egiten du. Aintzinean, komunitateek elkarren artean eramaten zuten lan horiek, edo herri txikitan eramaten zen. Gure helburua azken finean da, kapazitate horiek ez, etxe duin bat, bizitza duin bat, eta egin batean aisialdi edo denarako orako denbora izatea bada. Elkarren artean antolatuz eta elkarren artean bizitzari aurre egiteko beharrezkoak diren baliabideak lortuz. Ja da izan etxe bizitzaren kontuan, zein elikagaien kontuan. Eta, zuen irakurketa da, Markel, balore horiek galdu direla. Azken urtetan, ezakit horrek neoliberalismoaren testu inguru batean, hegemonia testu inguru batean kokatzen den. Gure irakurketa bada galdu direla eta geroz eta okerrera doazela egin batean. Lehiakortasuna da gaur egungo tendentzia. Arlo guztietan, ja izan ikasketetan, ja izan lanean, ja izan aisialdian. Arlo guztietan lehiakortasuna da gailentzen den balorea. Alde batera utzita, esandakoa, elkarlaguntza eta besteak. Zuk zure bizitza erakitzen duzu. Zuretzako eta igual zure familiarentzat. Baino, ez duzu hortik haratago joaten. Ez duzu zure bizitza eraikitzen besteenganako. Zuk esan bezala neoliberalismoak eraginda baita. Ze jarri dituen baliabideak kontutan hartuta. Hori da bultzatzen dena. Azken instantzian, gizartean. Eta balore horiek badira borrokatu beharrekoak. Eta beste berri batzuk sortu beharrekoak. Pentsatzen dut, Markel, hemen atzean dagoen ideia garrantzitsu bat, komunitatearena dela. Ze kalte dago, ze arazo dago komunitatea galtzean? Arazo kolektibo eta aparte jarriko dut adibide konkretu bat. Pertsona razializatu bat, paperik gabekoa, ona etortzen denean eta hango komunitatea uzten duenean, bakarrik egin behar dio aurre bizitzaren problematikei eta kapitalismoa jartzen dizkion muga guztiei. Komunitate eza dela eta askotan ez da kapaza bere burua aurrera eramateko edo bere bizitza aurrera eramateko dauden baldintzekin. Eta gaur egun situazio hori agrabatzen ari da, ez bakarrik pertsona papergabentzat, baizik eta edonorentzat, langile klase osoarentzat. Alkilerrak Iruñan azken 10 urtetan 40% igo dira. Elikagaiak orokorrean 20% igoera izan dute, kasu batzuetan are handiagoa, eta geroz eta gehiago kostatzen da norberak bere bizitza aurrera eraman ahal izatea. Modu individualean jorratzen badugu problematika hau, segurazki ez gara kapazak izango aurre egiteko. Ze esan bezala, lehiakortasuna gailentzen den sozietate batean. Arazo handiak daude aurre egiteko eguneroko problematikei. Soldata handiago bat irabazi, beti egongo da. Eskusaren bat edo beste norbait. Komien hartan beste norbait. Hori ekidingo duena edo kapitalismoak berak. Etxe bizitzaren kontuarekin, geroz eta funts putre eta gentrifikazio prozesu gehiago ematen ari dira estatu mailan eta baita ere Iruñan. Eta etxe bizitzarako sarbidea geroz eta zailagoa da. Edonorentzat, komunitate horren existentziak baimendu dezakeena da
baliabide horiek errazago eskuratzea. Borrokaren bitartez, elkar laguntzaren bitartez, eta baita ere elkar babesaren bitartez. Azken batean, beharrezkoa dena da, komunitate hori sortzea eta indartzea. Baliabide horiek errazago eskuratu ahal izateko. Dena delakoen, tresna ezberdinen bitartez. Izan daitekena, laguntza txiki bat elikagaien kontuan, zeinak baliatu dezaken alkilerra pagatzea, edo bestein batean alkiler abusuak eta denakoa salatzea eta kontra egitea. Azken finean, horrek lagunduko duelako zure bizitza aurrera eraman ahal izatea. Komunitate horren existentziaren baitan. Markel, aipatu duzu orain zerbait ere, zein da praktikan zuek egiten duzuen lana? Baituzue bi ardatz, etxe bizitza eta elikadura erraten genuena, irakurketa zabalagoa baldin bada ere, baina zer da gero egiten duzuena egunerokoan? Egunerokoan, aritu baldin bada proiektu globala, bai egia dela, arlo bakoitza bere talde propioak jorratzen duela. Etxe bizitza sindikatuak bere lana eramaten du aurrera, eta ero elkartasun biltegiak bere beste lan bat eramaten du aurrera. Etxe bizitzaren arloan, gehien bat, egiten den lana bada laguntza eskaintzen dela, egon daitezken problematika ezberdinei aurre egiteko, baita ere, pertsonak nahi duen mailaraino. Azken instantzian, gehienak badira edo kaseroekin dauden arazoak, fiantzaren devoluzio ezak, alkiler abusiboak, padroiekin kontuak, ze horrekin arazo pilo bat sortzen dira, beharrezkoa baitute. Hainbat diru sarrera izateko edo baldintza bete ahal izateko, kontraturik gabeko alkilerrak, etxegabetzeak. Azken batean eskaintzen dena etxe bizitza sindikatutik horrelako baliabideak dira. Elkarren artean eramandakoak eta baita ere posizio ezberdinetatik garatzen dira. Negoziazio batetik abiatu daitezkenak, protesta bateri, manifestazio bateri edo dena delako. Hori etxe bizitza sindikatuari dagokionez. Gero, elikagai bankuari edo, despentsa elkartasun biltegiari dagokionez, lan ezberdinak eramaten dira aurrera. Janari bilketetatik abiatuta, supermerkatuetan egiten ditugunak bi astero. Hurrengoa, hilabete honen 25ean izango da, Alde Zaharrean, Rotxapean eta Mendillorren zein Arrosadean egingo dena. Hortik abiatuta eta gero elikagaien banaketa egiteaz aparte, baita ere jorratzen dugu nolabait autoprodukzioaren alorra. Hainbat olibar dauzkagu, zeinetara urtean behin bagoaz olioa ateratzera. Olio hori gero banatu ahal izateko guztion artean. Eta baita ere hortu txiki bat daukagu, zeinetan ahal denean produzitu dezakegun gure barazki propioak denboraldia denean. Ez du guztietarako ematen, baina baita ere kontsideratzen dugu espazio horiek ez direla zertan erabat produktiboak edo autogestioa baimendu dezaketenak izan behar. Baita ere kontsideratzen ditu komunitatea sortzeko elkargune bezala baliatu ditzazkegula. Zera bakarrik produktuak ateratzeko, baizik eta hor ere elkartzeko, biltzeko, ikasteko. Hori da, eta elkarren artean bizitzen eta antolatzen ikasteko. Ze garrantzi handia ematen diogu nolabaiteko bizikidetza edo antolakuntza horri. Ikasi behar dugu elkarren artean antolatzen, erabakiak hartzen eta baita ere kudeatzen ditugun miseriak.
Markel, gero ez dakit janari hori nola banatzen duzuen, nola iristen zaion jendeari, gero ere bai, behin hemen elikadura banku bateko pertsona bat izan genuen, eta berak erraten zuen nolabait ere errealitatera pasatzeko orduan, batzutan errexago zela dirua izatea, ez? Jendeak egitea diru donazioak, haiek erosializateko beharrezkoa dena, ez? Zeren bertzenaz, bai badagoela, kaso gehiegizko kopurua kontserbetan eta halako kontuetan eta arrozetan eta, baina akaso barazkietan edo haragian hor ezin dutela eskuratu. Zeren horiek iraungitzen diren, ez kadukatzen diren segidoan, orduen jendeak horiek ez ditu ematen normalgi, ez? Orduen haiek erraten zuten, oberena da jendeak dirua ematea. Gu ez dugu hain beste filosofia horri jarraitzen, ez? Esan bezala, garrantzi handiagoa ematen diogulako baitaren elkarren artean antolatzeari ikastea eta elkarren artean kudeatzea eta erabakitzea hori. Ez gara hain selektiboak, bai egia dela, infrastruktura arazoak direla eta iraunkorrak diren elikagaiak, ez bakarrik elikagaiak, baizik eta baita ere produktuak, eta produktuak, aisialdirako produktuak eta eskatzen ditugula, kudeatzeko errazagoa delako. Baina, bai egia dela, askotan, produktu batzuk soberan gelditzen direla beste batzuk baino, ez? Olioa, azukrea, arroza segituan bukatzen dira. Orduan, guk ailegatu garen konklusiora izan da bilketak egiten dugun bitartean, ze azken batean gure metodologia bada supermerkatuetara ibatea, jendeari proiektua aurkeztea, azaltzea pixka zein gure lana, zeintzuk diren gure beharrak eta bar. Horretan egin dezakegula eta inziditu dezakegula, beharrezkoak diren elikagaiak edo eta kontuak zuzenean eskatuz ez. Adibidez, falta zaigu arroza, interesatu egongo bazina, mesedez, ekarri zazu arroza, edo olioa, edo azukrea. Orduan, horrekin bai nahiko ondo moldatzen garela. Ze baita ere, jakitun gara, proiektu txiki bat garela, ez daukagula Nafarrako elikagai bankuak edo Elizetako elikagai bankuak daukaten ahalmen berdina elikagai konkretuak biltzeko. Eta, moldatu behar garela egoera horretara baita. Ze esan bezala, helburua ez da berez jendeari janari ematea, antolatzea baizik. Eta filosofia hori geroz eta handiago eta gehiago garatzea. Eta banaketei inguruan galdetu didazunaren arabera, familia bakoitzarentzat daukagun produktuen arabera, kide kopuruaren arabera ematen da eskaintza hori edo banaketa hori egiten da. Baita ere jakitun eta pixka bat antolatuz, eskasia daukagun produktuak, igual, hilabete batan ez bazaizu tokatzen detergente edo denarakoa, hurrengo hilabetean tokatuko zaizu. Zentzu horretan bai ondo antolatzen gara eta kontu zibiltzen garela beharrak asetzeko. Laguntza honen onuradun izateko, hitz egokiena den, baina parte hartzeko demagun laguntza honetan, parte hartu behar da era berean antolakuntzan, arituren antolakuntzan, nolabait ere joan behar da bileretara, eta hor, demagun ezagik politizatu edo antolatu. Bai, hori da funtsa eta baldintzak. Ez gara, esan bezala, ez Nafarroako elikagai bankua, ez Elizetako elikagai bankuak. Autoantolatzen garen proiektu bat gara. Eta gure azkeneko helburua, edo helburu ideala, izango litzateke jakinda asistentziala garela, asistentzialak izatea, el no tener que ser asistencialistas, dicho en plata. Ze argi daukagu hori gainditu behar dela baita. Beharrezkoa dela dependentzia hori gainditzea baita, eta guztion artean antolatzea. Orduan,
bai badaudela baldintza batzuk, bete beharrekoak, parte hartzeko. Etxebizitza sindikatuaren kasuan, bada asambleetan parte hartzea eta konbokatorietara erantzutea. Eta elikagai bankuaren kasuan bai ordenatuagoa egon daitekeela. Gutxienez hilabetean bilketa batera agertu beharra, eta bilketen antolakuntza asambleetara joan behar izatea. Horiek izango liratezke bi baldintzak. Parte hartu ahal izateko edo eskubidea edukitzeko parte hartzeko. Ze azken finean, onuradun hitza erabili duzu, egokia da. Ez dut gaizki ikusten. Militantea izan behar zara baita. Gure helburua bada guztiok kideak, guztiok militante izatea, aritukoak. Eta guztiok aritu hartzea gure komunitatea bezala, nolabait. Etiketa bat jartzearren. Eta horretara bideratuta parte hartzea ezinbestekoa da. Ja izan asambleetan erabakiak hartzen eta eztabaidatzen zein eguneroko lanetan. Izan kartela jarri, bilketak, hortua, gaur bezalako entrevistak, edo dena delakoetan. Ezakit, Markel, Euskal Herriko bertzelako etxebizitza sindikatuekin edo antzeko egitasmoekin nolabait ere harremana baduzuen, baita zet etxebizitza sindikatua badagoela, Grosen ere bai, duela ezakit egun pare bat, egin dute agerraldi bat, nolabait ere, uste dut plangintza batekin eta holgu batzuekin erakusteko nola desturistifikatu etxebizitzak, ezakit baduzuen harremanik talde hauekin. Harremana daukagu bai, azken finean, ez da kasualidadea, Euskal Herri osoan zehar mota honetako proiektuak sortu izana. Lehen komentaturiko alkilerrak geroz eta garestiagoak dira, bizitzaren kostua geroz eta garestiagoa da, soldatak ez doaz hobera, gainera. Orduan, beharra areagotzen ari da, eta horri erantzuteko mota honetako proiektuak sortzen ari dira Euskal Herri osoan zehar. Zuk esan dako azet eta groseko etxebizitza sindikatuak, baita ere batu elkarlaguntza sarea badago Arrigorriagan, Galdakako etxebizitza sindikatua, mota askotariko proiektuak daude. Eta bai egia dela gure artean kontaktua daukagula, eta antolatzen hasia garela. Hitz egiten minimo batzuk edota problematika mankomunei buruz, azken finean. Ze ulertzen dugu guztiak proiektu lokalak bagaren ere beharrezkoa daukagula baita ere antolakuntza maila handiagoak lortzea zentzu horretan. Eta bai kontaktua daukagula eta antolatzeko maila altuagotan green hori baita. Duela hainbat hilabete, ez naiz horritzen zenbat, izan genituen detxo etxebizitzaren inguruko topaketak. Hau antolatu ginenak eta gai ezberdinetaz hitz egin genituenak. Sindikatu bakoitzak identifikatzen zituen beharretaz, gaur egungo egoeraz eta aurrera eraman beharreko pausuez. Etxebizitzarena, nik uste dut etorkizun hurbilean funtsezko izanen den borroka bat izanen dela, badut sentsazio, ez egin Markel ados egonen zaren azken urteetan pixket, alboratu egon den kontu bat dela, edo ez dela egon nolabait ere erdigunean, eta aipatzen zenuen moduan, orain, badirudi, zorionez, ari dela ez, mugimendu sozialetan bere presentzia hartzen berriz ere etxebizitzaren kontu honek, nolabait ere funtsezko kontu hauek, ezta? Horixe da. Egia da, igual Katalunian edo estatuko beste puntu eta leku batzuetan denbora batez jorratu direla borroka hauek, pixkat baita ere, gaur egungo testuinguruan Euskal Herrian ematen ari direnak. Baina,
bai egia dela, Euskal Herrian duela gutxi arte etxe bizitzaren borroka beste puntu batetik jorratzen zela. Ez zela hainbeste esandakoa gentrifikazio arazoei leporatuta edo alkilerren abusoei bideratuta, baizik eta okupazioaren erramentarekin lotuta zegoen borroka bat. Okupazioak izandako eta estatu mailan izan duen jazarpena dela eta beharra ikusi da baita, reinventatzeko pixka zentzu horretan, ez? Jakitun baita, etxebizitza arazoak ez daudela bakarrik okupazioaren kontuari estuki lotuta, baizik eta arazoa askoz handiagoa dela. Eta azken urtetan areagotu dela. Alkilerren igoerarekin, etxegabetzeekin eta krisi ekonomikoarekin batera, alegia. Eta bai, esan bezala, pozgarria da, geroz eta talde gehiago antolatzen hastea problematika honi aurre egiteko eta denuntzia egiteko. Okupazioarena aipatzezuna kontu interesgarria da, zeren egia da batzuek proposatu dutela erramienta hau, erantzuteko nolabait ere etxebizitzaren arazoari, baina egia da, akaso sektore guztietara aietzeko ez dela modurik onena, ezta? Eta uste dut honetaz zuek egin duzuela hausnarketaren bat, zeren zuek ikusten duzue etxebizitzaren eta elikaduraren kontuak nolabait ere hiru ardatzetan eragiten duela, edo hiru sektoretan. Batetik pertsona arrazializatuengan, generoa eta ezakit bertzea klase ardatza den, baina nolabait ere hortan eragiten duela, ezakit hor azalpen txoren bat eman diezagukezun. Bai, okupazioaren tresna aitzinako, duela 30 urte, oso erabilia zen, gazte asanbladek asko erabiltzen zuten bai gaztetxeak zein etxebizitzak eskuratzeko, mugimendu libertariak baita askotan erabili izan du, baina nolabait esateko, jada antolatuta zeuden espazioak ziren. Jende razializatuaren gana eta beste komunitate batzuetara edo sektore despolitizatuetara gerturatzeko, okupazioaren tresna arrotza da, haien egoeragatik, beragatik. Ze paperik ez daukan pertsona batek erramenta hori erabiltzekotan arrisku handiagoa dauka pertsona, esan dezagun, politizatu militante bat baino. Edo besan da, Euskal Herriko pertsona bat baino. Ze deportaziorako arriskua dauka gainean, baita ere jakitun gara. Ez dela kasualidadea, arrazakeria bultzatze duten legeak existitzen direnik, eta guzti hau beti kokatzen dugu klase testu inguruaren baita. Ze kontziente gara, bai genero zapalkuntza, arraza zapalkuntza eta bestelako zapalkuntza guztiak klase testu inguruarekin oso lotuta daudela. Eta eragin latza daukatela, sektore arrazializatuetan, emakumeengan baita, eta hainbat tresna zailak direla garatzeko testu inguru horretan. Ze esandakoa, paperik gabe ez daukan pertsona batek arrisku doblea jasaten du, depende ze erramenta garatzen den. Eta hortik tiraka, beste baliabide batzu jarri behar dira mai gainean. Izan da mediazio edo negoziazioa kaseroekin, padroien kontua, padroiak sekulako garrantzea bai ditu. Eta babes hori bermatu behar dela baita, gure kideari. Markel, aipatu duzu nola, zer nolako gauzak egiten dituzuen, janari bilketak, asanbladak baita ere etxebizitzako, ez dakit ez, etxe kaleratze bati aurre egiteko, manifestazio bat, galdetuko izudana da, bukatzeko, nola jartzen alden kontaktuan zuekin, norbaitek parte hartu nahi badu honetan.
gurekin kontaktuan jartzeko, nahi ezatekotan, modu ezberdinak daude. Badaukagu korreo bat, zeinari idatzi diezaiokeen nahi duenean, parte hartzea galdetzeko eta bestela. Astero, 5 zabaldin biltzen gara, gai ezberdinetaz hitz egiteko. Edota, kasualidadez, bilketa egun batean, arituko kideekin elkartzen bada, haiei galdetu diezaieke, arazorik gabe, inolako arazorik gabe, proiektuaz eta nola parte hartu dezakeen. Aritu elkarlaguntza sarea, hemen Iruñean bere jarduna egiten duena, etxe bizitzaren kontuarekin eta elikadurarekin, batez ere hor jarrita fokua, baina beti ere begirada egiturazkoago horrekin prekarietatea salatuz, kapitalismoa, arazo ekonomiko funtsezko horiek begiratuz, eta hementxen Markel Jimenezek kontatzen zigun moduan, parte hartzeko aukerak, haiekin kontaktuan jarriz, eta hortxen, bakoitzak ere bere aletxoa jartzeko antolakuntza horretan, elkarlaguntza horretan. Markel, mil esker onditz, gure egoteagatik. Zue gonbidatzagatik. Ea zer dagoen Atarrabiako eta Iruñeko udaletan, ze albiste? Atarrabian berri hau jarri dute. Amalur aurreskola ezagutu nahi baduzu, gure ate irekien jardunaldira gonbidatzen zaitugu otsailaren 27an astelena 4etan. 2023-24 ikasturteko aurre inskripzioak martxoaren 6tik 17ra, biak barne izanen dira. Horrez gain, duela gutxi Atarrabiako udalak 5 milioi euroko diru laguntza jaso du trantsizio ekologikorako eta erronka demografikorako ministerioaren eskutik. Atarrabian Ultzama ibaiaren ingurumena berreskuratzeko eta hobekuntza hidraulikorako plana garatzeko. Udalak uholdek kaltetutako bizilagunekin hartutako konpromisoari jarraituz diru laguntza hori publiko egin nahi du. Eta herritarrei oro har eta kaltetuei bereziki funts horiekin egin nahi den proiektua azaldu nahi die. Hortaz aurkezpena otsailaren 17etan izanen da. Udalak lehen hezkuntzako eta bigarren hezkuntzako lehen zikloko 6 eta 14 urte bitarteko ikaslentzako 2023 Iruña literatura lehiaketa deitu du. Apirilaren 26a arte Iruñeko ikaslek edo hiriko ikastetxeetan matrikulatutakoek parte har dezakete, ipuin edo komiki modalitateetan. Horrez gain Trinitarioseko hiri igogailua, hiriko goiko aldea San Jorge eta Arrotxape auzoekin lotzen duen parke berrian dago jada. Azpiegitura 11. hiri igogailua izanen da hiriko auzoetan irisgarritasuna errazten duena. Eta azkenik, Erdi Aroko arte eszenikoen aztarnak berreskuratzea proposatzen du ziklo batek, Zibibox Iturrama eta Mendillorriko hitzaldi kontzertu eta erakusketen bidez. Jarduerak ostegun honetan hasiko dira eta otsailean eta martxoan sarrera doan izanen da, aldez aurretik izena eman ondoren. Bi aste pastu dire eta hementxe gaude bertze egun batez, gaur hortzirala zehazki Patxi Urrutiarekin, gure analista politikoarekin, gure tertulianoarekin, bai zuzen ere, azken gertakizunen inguruan egiteko errepaso bat beti ere begirada zorrotz horrekin, Patxiren begirada horrekin. Atxaldeon, Patxi? Baita zuri ere. Mil esker hemen egotean bertze behin, zer moduz gaude, Patxi? Berri hasten gara solasen, ez datzut galditen ere, zer moduz? Oso ongi, paseotxo bat eman dut, unetorri baino lehen, goiza aproposatako, ez du utzi gehiagirik egiten, eta gu gazte garenez, gazteren indarrarekin gabiltza kalean eta egin behar duzie betetzen. Bileraz bilera gainera, bagitatze egon zinen bilera batean, eta orai ere bertze bat baduzu. Normalean bileretaz ongi esetzen gara, hortek merkea denez baditugu pilaka, baina dena den
zerbait hobetzeko balimedaguk egiten dugun esfortzu talana, ongietorria. Baina bilera horietan egonen direk croissant pare bat eta kafe bat hartzeko aukera ere, ez? Oraindik ez gara iritsi. Oraindik ez? Bale. Hor beti eskuin aldera ganez bezala, horiek haunditu egiten omen dire, baina oraindik ezkerraldean mantentzen garenez, gutxi izaten dugu. Segun ze eraikinetan goiti inala, orduen bai. Segun ze bulegotan hor bai badire, zerbitzatzen dutenak. Patxi, gerrakenen hasiko gara, ez dakit, gerra zaitu gara orain arte solasean, eta orain ez da, ja haunditzik aitzen. Bueno, gaur atera da berrie, oraitzen, Santurtzitik bidali bat zituztela tankeak edo behintzat ibilgailu blindatuak harat Ukrainara. Ikeratuta nago ikusiz zer gertatzen ari den. Eta zein lotsa gutxi dugun, edo zein habilidade gutxi dugun aztertzeko gure inguruan gertatzen dena. Gerra bat omen dago Ukrainian. Eta gerra hortan Estatu Espainiarra parte hartzen ari da. Borrokaren parte bat da Estatu Espainiarra, eta hemen Nafarroan dagoen base militarra horretarako erabiliko da. Oda, bardeak. Badirudi hemen norbaitek, Amerikarren inguruko norbaitek, OTANen inguruko norbaitek gerra egiten bali badu, ongi etorria dela eta aberastasun handi bat badela. Baina beste norbaitek egiten badu ikeragarriko zerbait, salatuko beharreko zerbait da. Eta ni izituta nago, zerengatik egun hauetan, eta gerra zizenetik, ari dire gainera atomikoa indarrarekin solasian aipatzen ari dire oraindik bakarrik, baina ari dire sartzen. Eremu batean non, momentu batean, atzera pausorik egitea imposible izanen da. Baina uste duzu aukera erreal bat izanen dela, Patxi? Gerra nuklearrera aietzen? Gaurko egunean arrisku handia badago, bideo horretatik segitzen bada, horretara iritsiko da. Nola, zer bukaera izanen du asunto honek? Zer, ez du izten biderik, bakarrik bate bertzea gain ditu. Eta nola biek daude armatuak leporaino, bi aldeak egin daitezke. Eta gero, oraindik ere bertza gauza bat ere hemen Europako aldeunten bizi garenok, baina ze pasten da hemen Amerikarrek beti men egin behar dugu, beti agurtu egin behar ditugu, gaur berean gasolina igotzen da prezioz, igo behar da egun hauetan, zerengatik, erabaki dute Errusiakoa ez erostea. Eta gero nork ordaintzen du, guk. Guk ordaindu behar dugu, Amerikarrek egiten dituzten espantukeriek beraien indarrakin eta beraien OTAN eta olako gauzekin, ez? Baina gehien harritzen hauena eta ikeatzen hauena eta asartzen hauena da horrelako gai importante bat hemen Estatu Espainiarra gerran dago, bere ejertzitua igorri baitu gerrara, eta ez da deuspasten. Eta dena gara bakezaleak. Bakezaleak Bazkalondon supazterrian. Baina mekauen diezu, baina non gaude? Non gaude zu? Gerra baten ari gara. Edo, akaso uste dugu Ukrainiarrak ez dutela animarik edo Errusiar borrokalariak handaudenak ez dutela horiek animik ez dutela gurasorik. Horiek denak hor daude, baina ez du import. Nonta Amerikarrek, nonta kapitalistek beraien negozioak bideratzen dituzte, baina nik hemen salaketa berezi bat egin nahi dut, gerran dago Estatu Espainiarra, gerra dago Europaren partea handi bat, eta hemen denak pazifistak omen gara, oso pazifistak, baina ez du behatz bat ere, muitzen pazifismoi praktikara eramateko. Eta hau nahi dut argi utzi, lotsagarria da, gure herrian bizitzen ari garena, zerengatik gerra ez du inoiz ezertarako balio izan gutxi batzuk aberastako baizik. Eta hortan gaude, hortan gaude. Orduen zein da irten bidea, Patxi? Karo, zeren jendeak erranen du, eta zerri marduzu ez bidali armak, ez bidali tankeak? Ez, klaro ez, eta buru belarri sartu defendatzen eta salatzen zer ari diren egiten. Eta salatzen hor dauden arriskuak. Baina edo zein momentuz tontakeri bat edo bati burua pixkelkaten zaio edo, eta hemen hasten bali megara bonpaka. Ze pasten da? Horren dena garbitzen gara, mundua botatzen dugu hankazoiti. Baina nola aitzen algara, ez da baidan jolasean horrelako gauza importanteekin. Horiek, horren izintzen, gaur hango langileak gelditzea. Eta erratea bereiek ez dutela kargatzen horrelako materialik, bereiek direlakoz bakezaleak. Eta hasiko ginateke denak hemen horrelako pausuak ematen, baina orain arte ez da deusik egin. Patxi, Errusiak badirudi galtzen duela gerra honeken. Ukrainak zer erranik ez. Europak maten du ere, ez diola onura gehiagirik egiten ari.
Denek galtzen dute gerra honekin? Ez. Aberatsek irabazi egiten dute. Eta Estatu Batuarrak ere bai. Hauniz gainera irabazten dute. Behezazu, krisi hau dela eta hau eta bertzea eta Santander Bankoak 9.000 milion irabazi ditu urten. Eta karo, behezazu nola irabazten duten zenbaitzuk. Animeleko diru irabazi dituzte. Osak, denek ez dute galtzen. Eta gero gauza bat errain dut. Gerra badaude, mundu guzien badaude gerrak. Zu begiratzen badituzu gerrak, denetan badago herri bat. Herrialde bat badago beti, eta Amerikarren herrialdea da. Amerikarre bakarrik, denetan egiten dituzte gerrak, baina beren etxean ez, kanpoko aldean. Eta ausarteta da biltza, baina guk hemen pairatzen ari gara horiek dugu. Eta langileak denetan pairatzen ditugu. Azken finean, beti errua guria izaten da, edo norapetere hori irakusi nahi gehituzte, eta bueno, denen artean behar dugu, berretu gauzako pondu, beraiek aberasten dituztenak. Baina jendea hiltzen ari da. Eta jendea hiltzen ari balima da, elkar hiltzen gainera ari dira. Pesazu, ukraniar langile batek eta errusiar langile batek ze diferentzia dituzten. Erren edo zer batek irabazten duela bertzea baino nahi segio ez? Dena berdin, eta elkarren artean hilka, eta bizkita artean Amerikarren pala eta zareto batekin dirua pilatzen. Ez da posible hori onartezina da. Patxi hor, merezidu nik uste memoriariketa bat ere pixket egitea, zeren akaso gazteenendako, Estatu Batuak ez dakit, ez dire akaso gerraren behintzat simbolo handiena, hor badute ez, askatasunaren estatua, demokraziaren errealdea dire, Obamak Nobel bake saria irabazitzuen, baina ez, horre egiten baduzu pixket gibelera, Estatu Batua egonda Latinoamerikako estatu kolpe guzien atzean, adibidez, bertzeak bertze. Claro, eske hori kontutan hartu behar dugu. Behizazu, bigarren gerra munduko gerra bukatuz geroz, egun betzuz, egon gara mundu unten gerrari gabe, egun batzuk bakarrik. Eta geroztik beti izan dira gerrak. Eta gero, guri sartzen digute Amerikarre direla onak, beti onak. Baina mundu unten, oztasun guziarekin, kristoin erabakia undiena hartu duen Estatu Batuak dira, zeren beraiek erabili zuten bomba atomika jendea bakarrik garbitzeko. Ez naski bertzeren postu bat hartzeko ez, jendea desegiteko eta mehatxuz eta beraien bizitza errespetatu gabe, eta bizen Nagasaki eta Hiroshima. Bertze inork ez du erabili bomba atomikoik, bakarrik Amerikarrek. Eta nola lortzen duten engainatzea gure inguruko populazioa gai horrekin? Eta Golfoko gerratan eta bera ere bai... Denetan, estatu golpe guzietan, denetan. Bakarrik Frantzia tartean hor Afrikan eta beraien lehenko kolonietan eta sartu dute muturra Amerikarre baino lehen baino. Bestena zor, Amerikarrek daude denetan. Pentsatzekoa da ere, akaso, zerranik ez, Israel eta Palestinako gatazkan, eta akaso Saharakoan ere bai, pentsatzen dut Marruekosek eta Estatu Batuek izanen dituztela beren akordioak. Franz batekin bizitu izan itzen urte batez aspaldiko gauzak dire baina. Har beti komentatzen zuen, Michel Bocard, edo bazen ministro por la francophonie, ministro de la francophonie, deitzen zuten eta nire lagun horrek hartzen zuen beti bizazu, horre badu mai bet, eta mai hortan baitu kajonak, eta hor badu batzen du bat Alto Volta, batzen du Kongo, batzen du hau, eta erten dute, gaur Zentroafrika, eta hartzen du kajoia, eta hartzen du kajoia. Han daude plan guziak, herrialde guziak atakatzeko zer egin behar den. Proiektu guziak eta plan guziak hor daude. Eta horrela zen, ja zein nahi zuten erabaki. Militarrek beti irabazten dute gerra egiten dinen jefeak, soldatuak betiko asuntoa. Patxi, aldatuko dugu gaiez, ari dire Frantzian adibidez, erretretekin ikaragarrizko borroketan, gaur ikusi dugu hain zuzen ere, garako azalean, bai Frantzian eta bai Ipar Euskal Herrian, protesta handana bat egin dituztela, egin dituzte grebegunak, eginen dituzte gehiago, auzi potentea berazan, eta hemen ere bai, patxizuek aspaldidanik, pentsioen alde borrokan. Bai, aspaldidanik, zergatik ikusten genituen, hainbertze jende bizi irauteko ere zailtasuna zituztela, azken finean oso eskaxak direlakotz pensioak ez, eta gainera orai hemen gertatu da bertze gauza bat, eta nahi du nola baitere lasaitu eginda jendea, ikusiz, nahiko igoera politizan duela, salario minimo delako hoi, eguneko 8 igo dela, baina kontutan eduki behar dugu ere hori ez dela nahiko,
eta oraindik askoz ere gehiago egin behar dugulakoz. Baina gainera batako gauza bat trampa bat dena, eta salatu behar duguna goiti bera, eta hori da, portzentaiak eskaintzen dizkigute igoeraren portzentai bat erraten da, ez eguneko 8. Baina noi falsua da, zerengatik batzui igotzen zaie eguneko 8, eguneko 8 igotzen zaie guztiei, baina batzu gutxiagotik hasten direnez, askoz ere gutiago igotzen zaie, eguneko 10, bai, baina nik eguneko 10 milekoa eta eguneko 10 egunekoa ez da berdin, askoz ere desberdina da. Eta beti unten ari gara, eta guk denak bat egiteko orduan, hau ez dugu kontutan hartzen, eta oso importantea da, egin beharko zena zen, zenbat diru dago aurten igotzeko, denen artean banatu, ezker bestenaz gertatzen dena da, gero eta diferentzia ondiokoa daudela gehien irabazten dutenak eta gutxien irabazten dutenekin konparatuz, ez? Patxi, erten duzuna nik ongi ulertzeko, demagun, baldin bada eguneko 10eko igoera, doike borrokatu behar duzuela zuek gehiagorengatik, baino, igoera hori banatzea gutxien irabazten dutenen eta gehien irabazten dutenen aintzinean. Hoi izanen zen zilegina, baina hoi posible da zuek pentsionisten mugimenduak egitea? Hemen dena posible da, bakarrik ausardia eta hortan jokatzea da. Nik gogoan dut, fabrikan momentu batean egin genuen greba bat, aldarrikatzen igoerak horrela izango zirela. Masa salarial deitzen den hori hartu eta denen artean banatu berdin. Eta orduan, ez ziren diferentziak ere, ez ziren handituz joanen, ez? Irizpide berdintzaleago. Bai, eta hori egin beharreko zerbait dago. Hoi da sozialismoa, Patxi? Ez dakit, baina dena den justizia pixke bat dago. Azken finean, lanien ari zarelaik zuk ere bertzea bezala lan egiten duzu. Eta zuri ordaintzen dute desberdin, baina hau egina dute, pentsatu dute beraiek ez naski dirurik ez dutelako, baizik eta gure artean, nolabait ere batasun hori, zailtzeko, hori da beren asmo importantena. Hor dugu borroka importante bat, eta gero, bertze bat da, 1080 egin dela, lortu dela, baina salario minimo dela kortan. Oraindik ere badaude bertze inbertze pensionista, gehien bat emakumeak eta hortara iristen ez direnak askoz ere, berago dutenak beraien diru kopurua, ez? Eta, hor ere badugu bertze borroka handi bat egiteko eta egin beharrekoa, eta hortan ere segituko dugu Estatu Espainiarrean. Beraz ez du, pentsio buruz, nik uste dut, oso importantea dela gainera, pentsioen inguruko mundu guzioi, eta gaurko egunean pentsioekin dagoen jendea, badugu dirua. Zertaz ez dakitugulakoz gastatzen. Gehien batez, eta guren aurrezki puxka batzuk hor ditugu, eta hor leku guztietatik nahi digute hori kendu, eta hortaz heldu dire pensio pribatuak eta horrelako gauzak aldarrikatzen. Hor ere, badugu animeleko lana egiteko gure duintasuna babestu eta gure jornal duinak izateko, eta bertzaldetik ere, solidarioki lanian aritzeko, eta daukagun aberastasuna eta dagokigun aberastasuna edo dagozkigun jornal horiek ere lantzeko, baina lantzeko kolektibitatean, denendako dena. Ez naski hemen zenbaitzuk egiten ari diren moduan, hemen niretako bai eta hori aprobetxatzen dut, eta zu zazi zakurren pur direnik nirea eginen dut eta kitxo. Hain zuzen ere, Patxi, halako zerbait salatu zenuen, bertze egunean, mediku sindikatuaren jokabideari dagokionez, ez? Hor txendago polemika, mediku sindikatuak eskatzen du esklusibotasunaren irizpide hori kentzeko nolabait ere, eta horrek ekartzen diena da, ahalko dutela lan egin bai publikoan eta bai pribatuan, horrek publikoko medikuak gutxitzea ekartzen du, ez? Arrisku moduan, baina hemen Patxi zuk batez ere erraten zenuena da, harrigarria dela toki batzuetan, medikuak, erizainak eta sektore publikokoak, osasungintza publikokoak, ari dira borrokan osasun publikoa indartzearen alde, eta aldiz Nafarroan, nolabait ere, haien soldata hobetzearen alde. Baina, karo, baita ere ikusi beharko da, haien lan baldintzak zein diren, Patxi, ez da zilegi, nolabait ere medikuek eskatzea haien lan baldintzak hobetzeko? Zalantzarik gabe baietz eskubide osoa dute beren lan baldintzak hobetzeko, baina hauek ez direi lan baldintzak hobetzeko lanean. Hauei bostaxola da lan baldintzak, gainera beraiek aldarrikatzen duten gauza bat da lan gehiago egitea. Eta gaurko egunean norbait gatea lan gehiago nahi duela erranez, gehien bat, lana
Gero errain dute, paroa badagoela inbertzeien den normal, batzu biltzen bali badute dena, bai, hauek bakarri doaz, lau sos eskuratzera, eta gainera lanean duintasunez eta ongin egon nahi badute, nonta ordu gehiago, orduen eta hobekiago izango dute beren gorputzare, lanean aritzeko lasaitasuna, konzentrazioa, atentzioa denak askoz ere hobeak izango dira. Ordutegia murriztu egiten, lan ordutegia murriztu egiten bada. Baina hauek ez dira hori eskatzen ari, hauek momentu batean egin dute eskaera bat, baina nik ez dakit nola 5 urte unibertsitatean pasata izeten aldiren hain motzak horrelako eskaera bat egiteko. Ez ez da posible. Horre eskatzen dute, nahi dutela mantenitu, nola dice, itzoi, esklusibotasuna nahi dutela gordetu, eta dirua berdin. Baina nola, ez hori horren truke da. Eta gainera, badaude inbertze mediku beste lekutan, eta posasiko gara ekartzen beste medikuak merkexago direlako, eta zue botako da zaitu kanpora edo. Ez da posible ulertzea nola, zein da beraien aldarrikepen. Orain 1.000 euro gehiago nahi dutela. Lehenbizien hasi ziren erraten, esklusibotasunak kendu, gero orain 1.000 euro. Berdin zaie bat eta bertzea. Eta Hipokratesen, ez da egiten nola ezten zaion horri, erten baitute, medikuek behar dutela beti zaindu gaixoa da ona, 5 axola zaie. Lau mediku dire gainera, ikusten dugu zer emaitza diren, eguneko 4 eta ari direla greba. Greba baten balioa eta horren importantzia o garrantzia aztertzeko orduan, eski dugu ikustea, zenbait jende segitzen duen. Eta berdin zaie deus lanek kontu, horiek bakarri dute dirua 1.000 euro, baina hori badakite zerra diren erten. 1.000 euro berai igotzen badiete, gainerako guziei ere osasungintzan ere 1.000 euro igo beharko zaie, ez? Doikabe, edo zer dute horiek zerbait berezia edo zer. Eta, hauek eskatu izen bazuten, medikuek eskatu izen bazuten, gure lan baldintzak eskasa dire, eta hau, aldatu beharko genuke. Solasian eitzen alko zen. Ez gu diru gehiago. Zertaz? Zertaz diru gehiago? Haiko gara solasian, baina hemen badaude 20.000 langile. Eta horiek ere ez du bezala, beraien lan baldintzak eta diru sarrera nahiko dituzte mantendu. Oseak, guazen hortara eztabaidatzera eta guazen ikustera zer egin daiteken. Eta gainera, Patxi, mediku sindikatuak, ez nik dakidala behintzat, ez du egin nolako adierazpenik edo osasungintza publikoa hobetzearen alde? Ez que hauteskundiak ere badatoz eta badakigu nor dagoen eskuin muturreko, gainera hemen hainbeste jende hortan hauniz badaude opusekoak. Eta hauek maite omen dute, bere inguruko jende guztia maite omen dute, baina beraien dirua maite dute deus baino gehiago eta hortan galdu egiten dire. Ez dago zentzurik, astuen errandatzote, nola izan daiteke hain motza. 5 urte unibertsitatean ibilita horrelako aldarrikapenak egin dute lehenengo egunean, esklusibitateak entzaren alde, orain 1.000 euro. Lehenengoan 5 egun euro igoera eskaini eta ez onartuta. Hau, sindikagintzan edo grebetan eta ibili garenokek ez du deus ulertzen. Hau beste mundu bat da, beste mundu miserablia gainera. Patxi, bueltatzen gara, berriz adinekoen sektoreko kontuetara, erresidentzien afera, nola dago? Ari gara lanean talde bat, zenbait talde, jubilatu taldeak lanean, hor ere ikusteko zer egin daitekeen hobetzeko eta gehien bat zartzaro duin bat denen esku jartzeko. Orain arte, residentzietan, bazirudien hor bota egiten zirela gure xaharrak, ez? Gero hori torri dire konpainia handiak eta horiek usi dute hor negozioa badela, eta horiek hitzak aldatu dituzte, baina errealitate askoz ere okertu. Zerengatik behien helburu bakarra da hortik diru ateratzea, eta nola ateratzen da dirua? Zaintza miserabliago eginez, orduen eta etekin gehiago atratzen du enpresa zaharretxak antolatzen dituzten enpresak, ez? Eta horren inguruan salatzen ari gara zenbait gauz ikusten, eta gero eta gehiago aldarrikatzen, Federazio Navarra Municipiosi Kontzejosekin egongo garare ikusteko berai zer erraten duten, baina berai errateko zertu dugu. Guk uste dugu horrelakoak publikoak izan behar dutela, publikoak, kudeaketa publiko bat, denen berdin zerengatik gaurko egunean,
pribatuan hausitzen den lekuten badire diferentzia batzuk, non, pasten da, 9 eurotik zenbait lekutan, 3.500 beste leku batzuten. Eta karo, erten duzu, baina hemen zer demonio dago. Osea, zu jaten duzuna balio du 3.000 gehiago, eta ni jaten dudana da 9 egun. Zer demonio dago, zer dago horren atzean? Kabiar edo manen dute. Ez dakit. Eta karo, hori dena behar ditugu ikusi. Eta hori aldatu behar dugu, eta guk etxe horiek eta horren inguruan egiten den guztia egon behar du xaharren onerako eta xaharren mesederako. Baina ezin dugu hori erabili multinazional batzuk, birezazu, hor Pauletan bat inauguratu da, hori dela hilabete batzuk, horiek, bakizu, nor kudeatzen duen hori, noren, un fondo bat, eta fondo hori da, Frantziako 3 aberatsenen fondoa. Osea, Frantziako aberatsenak heldu dire, Iruñera, zaharretxe batzuk egitera, pesaztu, eta dirua kentzera gainera. Eta hau, onartezina da, eta gero, karo, langileen baldintzak dire oso kaskarrak. Karo, garbitu beharrean, dutxetu beharrean, bat, 4 ordu batez, hauak egiten dute, egin 5 ordu batez, eta xaxazten dituzte, eta lan baldintzak okertu, eta xaharrak ere nerviostu. Horrengatik hori dena, egin behar zaio, buelta eman, ikusi behar dugu, nola antolatu, ikusi behar dugu, administrazio publikoa behar du horren ardura izan, eta, une eta aberastera heldu diren guzti, purdien ostiko eder bat eman, eta bigorriko ditugu nahi duten lekura. Baina gure bizkarren gain ez dira aberastuko. Patxi, kontu gehiago, Asturiasoko trenak, zer duen da pastenan? Trenak direla tuneletatik pasten. Irriteko zerbait ere badugu, zerengatik hemengo zerebroak estatu espainiarra dena zerebroz beteta dago. Besazu, lenguan egin dute trena hor, Asturiasen eta Santanderren, Kantabrian, eta tuneletik ez dire pasten, altuegiak dire trenak. Osea, horro ere, badute orai, ari dire ja noren ardura den, norbait bedere atxilotu edo galdeketa bat egin beharko diote, zerbait argitzen duten edo ikusten duten, zergatik hau bai da dela. Hainbertze ingeniero, hainbertze jende jakintzu, eta nekapuen diez ez dakite kalkulatzen gure... Bakizu batxe, hau ditzu ingeniero, baina etzago ninorro, bakizu metroa altxatzeko eta gure herriko hartzainak, errotazainak zurgina zen, eta oso ona gainera, baina arketzekien numeroetan eta sobera. Eta etzakien erran nahi dut, etzen eskolate, baina bazen jakin bazekien hau nitzez, eta bonetakin neurtzen zuen. Eta alata guztiz ere, oraiko ingeniero bere aparato guztiekin baino asko zer ez entzuk gehiago zuen. Igual intzuten laserrakin edo zeroet patxit, ez egite, egun hortako argiek edo igual kalte intzien. Horako zerbait izango zen. Bueno, orden hobet tren horietan ez montatu. Ez zara urrungan. Horai, beste 2 urte gehiago beharko dituzte, horai obra hori dena apaintzeko. Patxi, akituko dugu Nafarroko kontu batekin, maineru, PSNek eta UPNek, Navarrasumak, ukatu diote eremu mistoan sartzeari. Lotsagarrizkoa, berriz ere lotsagarrizkoa. Zerenta, ez diote bakarri beraiena den zerbait kendu. Baizik eta jakintasuna egiten dute baztertu eta lanean burru belarri sartzen dire baztertzeko. Nola daiteke hizkuntza bat desagertarazteko lanean aritzea? Kapitalismoak beti berdin egin du. Begiraz ez Astion Afrikakoa komentatu ez dut. Frantsesak eta inglesak Afrikara gantzilek egiten duten lehendabiziko gauza beraien hizkuntza kendu eta frantsesa patu. Hemen ere berdin ari gara. Kolonizatu garela. Lepotik gaineraino. Erabat gainera, erabat. Eta zueko hauek ere unibertsitatien ibilia dire. Nik ez da demunio egiten duten unibertsitateak aintuntuak atratzeko. Klaro, ez baina hau, jende arrunta normal bat. Pues onartzen du ez da, jakiteak. Nori egiten dio kalte jakiteak. Pues gure herrian ere erdeaz ez zakitelek eta horai dela gu aurra ginenean eta jendeak ez zakiten behar bada beraiek irakurtzen, baina beti eratzen zuten ikasitzak aldugen guzia. Horrek probatxuzkoa duk. Eta, joder, eta hemen berritz, hainbertze urte pasata, oraindik horrela gabiltza. Tamalgarria eta gehien bat beti gure euskeraren kontra. Europako hizkuntzarik aberatsena, zaharrena, ederrena. Eta horren kontra. Baina zer dute hauek tripen? Hauek ez dute deus, ez tripentaz buruen, baina noi
Noiz aldatuko dugu, noiz egoera izin dugun, bueno, pues utzi bakean, eta jendeari eman aukerak, ezkendu aukerak, ez ebatzi aukerak. Bueno, pues hor ere bertze borroka badugu, azken finean mundunten non kapitalak agintzen duen badakigu zer dagoen. Gutxi batzun interesak defendatzeko antolatuta dago dena eta gehiengoarenak estaltzeko. Baina, bueno, hemen segituko dugu buru belarri, baita hemen ere gauza honi aldaketa bat ekartzeko. Eta, bueno, pues, aspertuko dire bere egu baino lehen. Bileraz bilera eta programaz programa, hemen Patxik bere alea jartzen, kusten duzue nazioarteko eta hemen inguruko hainbat auzi begiratzen ikusten, beti bere begirada zorrotz horrekin. Gaurkoan hemen utziko dugu, Patxi, bai oroitu norbait Asturiasera joaten bada, eta tren hartzen badu kontu zibiltzeko trunekin, eta jeisteko burua tunel bat etortzen bada. Eta bertzerik gabe, Patxi, mila esker handiz bertze behin hemen egotea gote. Bale, nahi duzen arte. Hauxen dena gaurkoz, hemen hortziralean eskaintzeko genuena, gu bagoaz orain asteburuan gozatzera, ni inautetara, eta astelenean hemen egonen gara beti bezala. Asteburuena. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. birgaitzeeraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.